Bueno, a ver, badirudi dena ondo doala, a ver, ai, Dios, musika. Tu. Vale, hor txutxiko dugu. Bueno, badirudi dena ondo doala, a ver. Bai, ondo doa dana, posten hau. Minimizatuko dut, hau hemendik, aldatuko dugu Minecraftera. Itxoin eman segundutxu bat, honen maximizatzen dudanean ikusiko duzue. Eta hasiko gara kargatzen gure mundua, betiko dileia, 50 segundu. Eta gaixoa, por txerto, arratsalde hon, eguerdi hon, dena delakoa. Bueno, hemen utzi genuen, gure txetxoan, gaua heldu data. Bale. Pentsatzen nola utzi genuen dana, mesedez. Mendeko gure eta laia. Bale, onde ikusten dut dana. Bale. Esan didate eskeletok diren zaldi horiek oso kontu zibili behar galera beraiekin. Abiraldi dira, domestikatu aldirera, baina kontu zibili behar galera. Potenteak direla, kabroiak. Bale. Dena ondo doa, ez da, konprobatuko dugu, dida batetan. Badirudi baietz, a ber, dena ondo doan. Bai, mundua kargatzen eta bar, bale, ondo. Bale, zer egingo dugu gaur? Bueno, nik uste, hasiko gorera ja obsidianaren bila joaten, non utzi ditut diamantetxoak, hemen, jode, mazortzi diamante? Pikotxa badeko eginda. Bale. Joango gara dida baten obsidianaren bila. Badeko gu hemen, hau, eta hotek baditugu egin ahal izateko esango dut. Zera, estanteriak eta liburuak egiteko. Behar dana. Orduan, joango gara dida baten obsidianaren bila hartuko dugu 10, 14, 15 obsidiana dida batetan. Eta ingo dugu bai portala alde batetik, bai hortik topatuta genukan obsidiana, zuzenean, baina ez dakit nun. Bai portala, bai enkantamendu maila, badekogulako, behitu mendekogu. Badekogulako behar den guztia. Orduan, hasiko gara obsidiana hartzen. Ja, laba dagoen behan edo ez. Bale, ura behar dugu, bai edo bai. Estera, obsidiana gabe geratuko gara. Eta ez dugu, zugu nahi obsidiana galdu. Gatatu segun bezala horrein txabertan hasieran. Bale, hemen dago gure obsidiana bat. Hartu behar ditugu 10 bat obsidiana gutxi gora bera. 10, 14 hortik. Nahiago soberan hartzea faltan izatea baino, Hau, komplikatu izango da. Urarekin eta bar bizkat naskagarria da, baina erarik seguruena da obsidiana hartzeko, dakizuen ez. Vale. Venga. Obsidiana hartu behar duguta, obsidiana. Ingo duguna da bizkat eramangarriago egiteko. Musika pizkat jarriko dut eta jitsiko diot pizkatxo bat volumena, holan entzuten osoen euribe. Eta holan pizka bat eramangarriagoa egiten da obsidianatzearena, porque obsidiana hartzea da. Kantai Collectioneko kantatxoa dau, jakin ezazuen. Kantai Collection ime ona, egia esan da. Gomendatzen dizuet. Emakumeak itxasontxak direnak. Simpleki. Ez da zerbait esan behar. Tutun. Venga, este bi hortik.
historian bi dira. Zegen dauzkagun, 8. Espero dut ondo joatea. Bai, bale. Venga. Kopsidana pikatzea, ez badugu musika pizkatxo bat jartzen. Buf. Buf. Vale. Tutun, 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 tun, tutun, tun, tutun, tun, tutun. Animo. Behan ez dut, bale, laba badirudi ez dago labean. Ba bai, badago. Ez dakit zergatik. Hau. Guretan. Ai. Hots. Bale. Mira, bekoak ja... Ui. Beldurra pasatu dut hor, Eta guztia bug bat da, baina, bueno. Badirudi laba bera dagoela, ez alboetara, hori hona da. Era batean. Ostia! Hori ikusten du neure burua hilda bug batetan. Txabal. Hori iaia ikusten neure burua hilda bug batetan. Tutun, piskatu. Zuneko dugu piskaturaren korrentea. A ver. Egon hor, eta teorian hemen ez dagoenez, nik uste hemen bez ez dela egongo labarik. Nik uste, Erran naiteke eta kiston saldu eman behar. Ikusten? Tun. Vale. Ura hau bugeatuta dago, por txerto, jakin dezazuen. Vale. Bi hiru gehiago eta listo obsidian hartuta, Obsidian hartzea koñazo hutsa da. Kabroia. Hau buja da, Ura hau ona etorri beharko litzateke. Baina, bueno, vale. Kabroia salerako, Minecraft. Zergatik okta izan kabroia. Tun. Errezai! Ez, joder, se susto. Pom. Vale, listo. Hartu dugu behar genuen guztia. Orain egingo duguna da ura blokeatu. Jaztu ura behar. Eta ja bide batez hartuko du ikatzau. Katzez pizkat ez bana hil txarto, eskaz geuden. Vale, eta justo amaitu dela kanta bertxatuko dut geldiarazteko. Eta hortxe, venga, dena ondo doa. Bai, dena ondo doa. Primeran. Betikoa, gomendioak, usteak, ikuspuntuak, komentariotan mesedez, prest nagoela entzuteko edo irakurtzeko kasu honetan, hobeto esan da. Ba, erakinei buruz edo zer egin beharrei buruz. Nire gaurko helburua da pizka bat, mederra edo pizka bat begirada txikitxo bat emon ingurunea. Eta... Eta... Ezera, enkantamentoen tokitxoa prestatzea. Vale. Zin gara ez hor partia esploratorioa sakona egin, horrendik ez dukuludako lan janari kantitate desenterik. Baina bai, nolabaiteko begirada eman, eta ea lortzen ditugun enkantamentu batzuk edo nivel batzuk kentzea enkantamentoetan. Eta horretarako egola egiten dugu bigarren solaitu txikitxo bat edo, hortik goitik, gure txetxoan.
Rollo hartu, ez dugu hartu, bueno, berdin dago. Egurra behar dugulako, bale, egur pizkatxoa badeko ondo. Ondo. Dabil ondo. Jan egingo dugu, dida batetan. Bale. Eta orain bagoaz. Opai, ondo. Gora. Iapale. Tun. Portal argi eta garbi kanpoan egingo dugula, Etxetik kanpo. Hori argi daukat. Nun ezatuki ba ez dakit, baina bizitxo batzuk ondo. Nahiko lau hau utzi, osea, kristona aberia egin dugu ingurun honetan, osea, nahiko lau utzi dugu dana. Osea, imaginau, egin diogun behi hori horregan egiten. Hartuko dugu, zoitza hauen egurra, beharko dugu lasurazki, zer gehiago erakitzeko, hor gure bigarren solairutzoa erakitzeko. Jo, eske... Momentu solan, oketo eskeletu bat dago hor. Kaizo eskeletu jauna, zeran zabilz. Model. Eta degro dena, nivel honetara usteko, ostia. Zin polita gartzen nahi zegoen, etxe hori bai. Zin dugu esan, bale, portal egingo dugu dira baten, dela lau bider lau, non egin dezakegu, por txerto. Egin dezakegu mendik, adibidez, hauetako tokitxo bat aprobetxatu. Bidez hau, hemen grasaz denez helduko momentuz. Aprobetxa ditzakegu hemendik pizkat hurbilatzetik igual. Baina, bueno. Bat, bi, hiru eta lau. Eta lehen ezman hiltzartu ziren bat, hiru. Ezta, ezman hiltzartu. Bi, hiru eta lau. Bai, eta lehen ezman hiltzartu hauek eskinetakoak kendu aldira. Eta teorian izlitzatake inolako arazorik egon behar portalarekin. Froga egingo dut, hau ez dut inoiz frogatu egia esan da, baina bueno, bi alditan nago pikatzen dana, baina bueno, berdin dago. Froga, ja hemen gaudelarik froga egingo dugu. Vale. Arrau kenduko dugu. Ongi. Orain hau fuera. Hau hartu. Kostatzen saiona. Venga. Eta orain hau kanpora. Eta hau. Obsidiana. Vale, eta hain teorian txiskero batek eta flint batekin, osea, txiskero batekin, hau da. Hau, oi. Hau txeko dugu hemendik, momentuz. Harri parte bat txeko dugu hemendik. Osea, ikatz, barkatu harri ez, ikatz. Pentsatzen segundu bat. Bueno, naiz eta ez dugu armadura. Bai, badako, bai. Posten hau. Bale, txiskeroa badeko gu, txiskeroa beti eraman barko dugu gurekin. Bale, primeran. Portala egin da. Orain behar dugu. Azukre kainabera. Larrua, biliburu, diamante bat. Duguna da, area aukendu adibidez. Eta hemendik, ondito izango dugu
Hola. Apai, ongi. Berdira hiru egiteko horriak. Vale, ongi. Esalandua hau. Badoa, astiro. Lasaitasun osoz. Venga, ordun. Horriak. Tabek liburuak egiteko. Norain dira hiru eta hau. Vale. Lau liburu. Honekin egin dezakeguna da. Hauek lau liburak eta diamantetxo bat. Eta badekogu gure enkantamendu maila. Ez bi diamante dira eta liburu bat. Nirak edanik ez. A ber. Ez dira behar libururik. Edo aldatu dute. A ber, bi diamante dira. Piskat astuta daukat, nabaritzen da. Bi diamante eta liburu bat, bai. Bale. Orduan, honekin, jada, pentsatu aldugu bigarren solerutxo bat eraikitzea, txikitxoa, ez da asko behar, egia esan da. Eskelerak aprobetxatuz, sortzi, hogeita lau, eta zazpi, hogeita hamar bat, momentuz, hogeita hamasei, momentuz hor kanpoan ez dugu ezer gehiago egin behar, eta ideia da, bat bi hiru, hemen digutxu gara bera, adibidez, erdi bat berago. Hortxe. Horrart adibidez, eta ardezala, ingurune hau, ez dugulako asko zere gehiago behar, horrein behiratuko dugu, gehiago behar badugu, horrein behiratuko dugu, toki gehiago behar izatekotan. Noska, entortxak goian jarri behar ditugu baita ere. Estera. Nahi ez ditugun kriaturak agertuko zezkigu. Printzipioz nik uste, espazioaren aldetik soberango bazela, enkantamendu maila eta estanteria jartzeko. Vale, hor hirugatik, osea, gutxigatik, epa. Gero horrelago erortzen dugunean pozioak egiteko estana eta guzti hori ja ikusiko dugu. Momentuz, tokitxoa soberan. Beitu bat bi hiru, osea, bat bi hiru, hiru, eta bat bi hiru, primeran, tokia primeran. Hemen egur hori behar dut. Zaitxo horren egurra behar dut. Ez dakit estanteria egin edo liburuak aprobetxatu. Eta lan... junke bat beharko dugu baita horreko gorratzen da, orain bertan. Azten bagaren kantamenduekin eta beharko dugu junkea. Japai.
Ingo dugu egun honekin berarekin gora pare bat bloke. Tartuko dugu egur hau. Zateko. Zago zer ez gehiago, inondik. Ez da, ez dirudi. Vale. Bera. Eta gau altzen ari da, gure mundura. A ber, hortxe. Ba, ziurazki liburak aprobetxatuko ditut. Ziurazki liburak aprobetxatuko ditut. Vale. Egingo dugu behar dugun junkea. Direra. Iru bloke. Bueno, lau hartu dit. Ez, lau bloke eta iru. Edo iru eta lau. Ez dut gogoratzen, aspaldi horrelakoak ez dituela egiten, bale. Kogu bloke bat. Eta gota blokea eta mena. Bale. Eta lapis lazuria behar dugu. Ea zer ematen dio. Claro, liburen abe da pizka bat erlatiboa. Sorginkeri maila 3, ahalmena bat, hau da arkuentzako, eraginkortasuna bat. Ospata, hau da eraginkortasuna, hau da efizientzia izenekoa, zera, pikotzentzako. Eta ahalmena bat, hau da arkuentzako, ez dago txarto, hartuko dugu. Errebeza babesa bat, armadurentzako. Bueno. Enkortasuna bat, hilenez... Bueno, a ver, bueno, eraginkortasun ez dugu lan beste munduko ezer lortu, baina, bueno. Epa. Vale, txunkea amentxe. Terain dekogu babesa bat, jarriko diogula adibidez gorputzekoari. Epa. Eta babesa bat. Eraginkortasuna bat jarriko diogu diamantezko pikotxari adibidez. Por txertu, hartuko dira bide batez hau, eta egingo dugu kofre pare bat, eta utziko ditugu goian. Eta tonto gana izenez, erratu nahaz. Dugu hau. Babesa bat. Ditugu hemen. Lapis lazulia hemen ikutsiko dugu. Pikotxaneri jarriko diogu eraginkortasuna bat. Eta arkua momentuz ez dugunez. Duztut ez dugula, baina. Ezin dugu, ez dugu posibilitaterik bez egiteko arkua momentuz, beraz, ez ebez. Hartuko dudana da hau, eta pikotxa batzuk egingo ditugu. Japai. Eta, eslatu naiz, hau hemen goian, eta enkantamenduekin sorginduko ditugu. Talan ja pikotxa batzuk ditugu sorginduak. Hau, otla. Hau hemen. Hau lan, bost pikotxa gehiago. Primera. Itxoin egin dezakuna baita ere. Hau erre, eta beste pikotxori konpondu. Ja batetan erreko dugu, konponduko dugu, eta ja pilar amunean. Enderman bi, ostia. Bihar amunean joan algaren ederrera, lasaitasunez, pizkatxo bat. Lasaiago, boltatxo bat ematera, ikustera zelan dagoen dana handik. Ningo ditugu antortxatxo bat, txuk. Hortxe, adibidez. Venga.
eta pikotxa hau konponduko dugu. Vale, orain sorginkerietara ez du hartu lapis lazulia. Venga. Pikotxonekin hasiko gara. Apurtezina bat, apurtezina bat. Eta egun kortasuna bat, behitu, primera. Egun kortasuna bat. Apurtezina eta egun kortasuna, ondo. Egun kortasuna bi. Ondo. Bueno. Kortasuna bi. Bueno. Kortasuna bat. Bueno. Ez dago ez ondo, ez txarto, ez... Bueno, ezin gara kesatu. Gainera esperientzia mailak kendu ditugu, bale. Erroio eramango dugu. Eta bera pizkatxo bat joango gara bitartean, gaua den bitartean. Zoz ere gitarren gauan, ez dugu asko egiteko oraintxe bertan hemendik. Nederrean bultatxo bat eman nahi dute, zer dagoen edo nolakoa den pizkat gainetik, portalaren inguruan. Vale. Hemen joateko garaia. Arko diogu hemen. Beste eskuan. Aprobetxatzeko. Venga. Zeran doan dana. Esperutu ondo joatea. Bai, primeran doa. Primeran. Lirgons, bat puntu bedartzean da, bai. Bat puntu bedartzi bertxoan nabil. Jolasten, bale? Oraindik ez naiz oso trebea zerrik asko etxagatik. Oraindik ez naiz oso trebea bat puntu bedartzeko burruka sistemarekin oraindik ez naiz oso trebea, baina bueno. Eta hau banzio derra iruditzen bezaizu, egunen baten eragutzi beharko dizuet lagun baten serbidorean dagoen egiten gaztelutxoa. Flipatuko zenukete. Oraindik bukatu gabe dago, erdizka dago, baina ia gero konektatzen baden eta sartzen banaiz erakutsi aldi zuedan. Restona. Restona. Burdina gaztau egin dugu, baina bueno. Orain burdinik ez egiteko pistoiak eta bar. Bueno, lasaitasunez. Bat punto deratxia. Oipa. Ondo. Ja, egun sentia ja, oraindik pizkatxo bat falta da. Lili bat ikusinean. Ean edegera joaten garen. Gaurkoan ja, egun egiten. Beitu burdina esaten dut, eta lehenago agertu egiten da. Benetan. Benetan, osea, ez da naita, ez da inarin topatzen burdine. Zei, bueno, ez dago txarto. Zigetan ez pentsatzen, lestonarekin zozer egitera, aprobetxatzera. Zeo zertarako, ez dakit nola, ez dakit zer, baina zeo zer, egin behar dut. Burdina. Burdin maitea. Vale, venga. Burdin maitea. Vale, hortxe. Eskata horrela egingo dugu eta ja gora egingo dugu. Eguna astera doata. Zenbat burdin topatu dugu, amaika. Ez dago txarto. Ondo atera zaigu. Gero pikotxa hauek, apurtzekotan dauden hauek, egingo duguna izango da, aprobetxa hau. Eske, bloke bat berago nabil.
aprobetxa hau, gorde, eta beste apurtzekotan dauden beste pikotx batzuekin batu, eta lan gero eta pizkanaka pikotxa hobeagoa joango gara lortzen. Vale. Lestun pizkatxo bat gehiago. Oiba. Redstone, maite dut. Vale, joango gara ja gora pizkanaka. Bosgarren nivelera ego gara tontamentian, berriz ere. Eta ikusiko duzue, azten garenean hartzen kuartzoa. Eta zer topatzen dugun eta hartu dezakegun kuartzo pizkatxo bat. Venga, gora. Gora. Bat punto bederatzian gaude. Beitu. Vale, hemen argi guzti hau sartuko dugu. Epa, hau ez. Hau. Hemen, hau. Dekau reston a patadas. Hau txiko dugu hemen utzen. Hau hemen sartuko dugu. Estan bat katz. Eta nederrera joango gara. Ikustera. Enterprise, energize! Energize! Non esponatu duen portala hau, are hau ez dut gustoko. Espero dut ondo ikustean ederrean, Bestera abizau, ez bada pizkatilun ikusten bada edo. Jolastu, bale, jolastu behar du bai, egia da, aspaldi ez nahi sartzen gainera, Gamerauntxeko zerbitzaria aspaldi ez nahi sartzen gainera. Sartu behar nahi aspaldi gainera, pendiente daukat, por cierto, galaipa, pendiente daukat, zera, errepasatzea, Redstoneeko jokoak eta implementatzea, asmatu nuen joko bat, egin genuenean, hostia, bujak, no nahi, osea, ez daude bujak Minecraftean, ez, osea, mesedez, ez daude. Eta implementatzea, zera, hango hori nahiko ondo dago hartzeko. Eta implementatzea asmatu nuen jokotxo bat, egin nuela egunerako hitzaldia han San Inazioko Euskararen etxean, eta ez dut implementau oraindik. Bueno, jakin dezazuen, ez dudara notau, dun dauden nagoen nederreko portala. Vale, eta hori oso ondo dago, eta horrekin egin alditzakegu Redstoneeko lanparak, ez daude bujak, SSBs. Beraz, ondo datorkigu, argi hau hartzea, eta ja holan baita ere hasi algara iberdura deitu dezakegu eta elektrizitate sistema gehitu gure etxera. Ez daude bugak ez ezer, Minecraftean, mesedez. Joko, bikaineko jokoa da, bugik gabe, ondo diseinatua, ondo programatua. Vale, primeran, honekin ja, etxan argia sartu izango dugu. Oen, kapaz izan behar gara portara itzultzeko, uste dut, ez dut alastu bidea. Hostia! Han? Uf. Vale, agroan ez gaude, oriona da, agroan ez gaude.
Beragoran ez gaude, hori ona da, oso ona da, oso ona da. Hortik. Hemendik uste dut. Uste dut, Ez egin, ostia, graba. Bai, han, bale. Uf. Ba, noa etxera berriz. Ez dut hil nahi jauzira batengatik, eskerrik asko. Ai. Au. Bale. Uf. Arri hau emendiko txiko dut, ez dut nahi. Momentuz, arri hau eraman. Baizik eta etxera itzuli, eta hau, arri hau kendu barko dugu emendik. Ufa. Xaolan, ufa eta ufa. Ai, etxena salbu. Ia, kriston sustoa, berdurra eta bihotxekoa ematen dit. Ufa, ziur zer kontatzen duzera eta nitaz barra egiten zaretela hortik. Bale, ikusiko dut lasto txapel. Honen jolazten dezu gutxitan. Ez naiz oso egia esango dut, bale? Nire izaeragatik edo nik naizen pertsonagatik foroetan eta bar eta zerbitzarietan ez naiz oso jokalari konstantea. Normaletan denboralditan ematen dit. Ez da, adibidez, Gimenautziko zerbitzaria, mikrozerbitzaria baino lehen. Ez da apuntatzen ez lehenengo zerbitzarira, baina gertatzen zira nahia da hiltzen naizela puntu batera nun nik jolasten aspertzen naizela. Orduan, usten dut eta beste denboraldi bat pasa ostean berriz hasten naiz solasten. Bale? Bakit faltan botatzen euzuela gainera, eta bai pasatu behar nahi zenbat gauza egiteko, eta bar. Resto nabarik ez da gauza berbera, gainera. Ega hartuko dut. Eta hori da, bereziki, nire izaragatik edo ez naizela oso konstantea, horrelako gauzetan. Adibidez, baita ere azken aldi honetan Gimenautziko webunean ez ditut gameplaylik igo, gainera orain hasi naiz denbora daukadanez, hasi naiz zuzenekoak egiten eta zuzenekoekin nabil. Oraintxe bertan, denbora dudalako besterik gabe. Argiztapena egin dezakegu. Bai, argiztapena egin dezakegu, baina pentsatu behar dut nola. Baita ere reston ediko gozak egiteko. Kuartzoa behartu behar dugu baita egiteko egun eta gaueko zentsore bat. Kuartzoa, kristala eta reston palankak. Eta gero egin behar dugu baita behien tokitxo bat. Nederra ez dirudi beste munduko ezer. Aviso para navegantes. Baina ez dirudi bez munduko berena denik. Osa, ez ona ez txar neutrala dirudi. Vale. Pentsatu behar du nola egin anima behientzako tokitxoa. Igual hauetako bat aprotsatzen dut adibidez hau. Baia jarri egiten ditut hemen inguran eta hemen atetxoa eta hemen beia jarri egingo ditut. Gero hemen adibidez ur bat jarri erdian eta plantazio hau ona ekarri adibidez. Holan okurritu egiten zait. Horrek suposatzen du zen handoa duguna, vale. Horrek suposatzen du berko dugula. Egurra, baiak egiteko ate bat, animalientzako atea, eta gero aparte, behitu just, zei baia. Orduan, atea, hemen behian, ontziko dugu atea hemen, eitxoin ez, aprotxatuko dugu, arrizko zera, atea hemen, eta baia inguruan, arrizkoaren ingurunetik. Eta gaina orgoian bi bloke ditugunez altueraz, printzipioz, hau itxita, eta hemen animaliak, eta hemen egingo dugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bider, 1, 2, 3, 4, 5,
osea, iruan, iru eta lau, bat, bi, iru. Bueno, ordian gutxi gora bera, ez da perfektua, ez da karratu perfektua, baina, bueno, hor urkubo bat, urkubo bat jaurti ingo dugu, edo jarri ingo dugu, apai, dida batetan ingo duguna, egia esan da, naiz eta gaua arribatzen ari den, eta gero hori ja, beste toki hobeago batera eramango dugu. Hortxe. Entzun baduzue, soinu berriak jarri dituzte urarentzako eta guzti horretarako. Bueno, orokorrean kubak hartzen ditugunerako, hau hemendik zer egin dezakegu, igual bera joan. Gortasuna bat, hau ia gordetzeko dekogu. Ez dut apurtu nahi. Almena bat, hau da, arkuentzako. Kortasuna, eren kortasuna bi. Bale, eta bera joango gara pizkatxo batetan. Ea burdin gehiago topatzen dugun, urre gehiago berezik egiteko urrezko sagarrak, eta prestatzen goazen pizkatxo bat behien movida, bereziki. Venga, ondo doa dana, ea zer komentatzen duzuen, edo zer esaten duzuen ez. Bale, momentuz ez ebez. Ondo doa dana. Aurrera. Urtarago bat, versuseko tasan. Por cierto, pentsatzen naiz gameplayetan, orain libre deko dara, denbora dudanez, egiten ditut zuzeneko, baina datorren astan adibidez ama, goiz ez dago lan egiten, eta beraz pentsatzen ari naiz, zuzenekoak egin beharrean gameplayak, bale? Ez dakit ordu hau gustoko duzuen baita ere gameplayak igotzeko, laurak, lauterdiak inguru, igual lauretan hobeto, lan denbora deko zue, edo nahiago duzuen gaueko 9:00. Zuek komentatu mesedez, esan hortik joan botatzen gaueko 9:00 edo eguerdiko lauretan gameplayak igotzeko. Bale? Eta gero, baita ere, mesedez, esan zer nahiago duzuen. Edo Learn Japanese jokoa dela joko bat Final Fantasy estiloan, bale? Final Fantasy estiloan, baina helburua da japoniera hiragana, bale? Dela hiragana da japonierak ditu esango dut. Bi silabario. Eta gero badauka baita ere, silabario aparte ditu kanjiak, bale? Orduan, zer nahi duzue? Learn Japanese dela hiragana ikasteko joko bat, bale? Hiragana da silabario bat dago, hiragana, katakana eta gero kanjiak, bale? Hori nahiago duzuen, eta lan guztiok batera. Nik azkenean, ez dut asko jolastu egia esan da, 30 minutu bat edo jolastu izan dut, baina bueno. Hori nahiago duzue edo Final Fantasy, zuzena, Final Fantasy 7 daukat remasterizazioa Steamen. Final Fantasy 7ko remasterizazioa daukat Steamen, jolasteko, orduan, ea zer nahiago duzuen, Learn Japanese edo Final Fantasy 7. Zuek bota, komentarioetan, joan esaten, eta gero orduarena, edo guardiko lauretan, edo gaueko 9:00. Zuek komentatu, zein uste duzuen dela ordutegi hobeagoa. Eta nik ordu horretan igo egingo dut. Beraz, joan usten komentarioetan, eta nik joango naiz begiratzen. Jakiteko, besteak beste, zuei erosoen, geratzen zezuen gauzak, edo gehiena gehiago dituzuen gauzak. Bale? Baita ere, aprotxatuko gogoratzeko, hilabete honetako 25ean, Lastotxaper jauna jakingo du oso ondo gainera, ateratzen dela Total War Warhammerreko jokoa. Egia esan da, oraindik gogoratzen dut, nola Lastotxaper jauna erreserbatu zenuen joko hori,
nik errezelako kupoia bota nuelako Twitterretik. Eta ikusi zen eta esan zenuen, atera dute, ja, osea, aterako dute, errezelba daiteke. Osea, guk izan algara, joko lehenengoetariko pertsonak erreserbatzen. Horren de gogoratzen dut hori, haze gorantziak. Ustia, pun bat. Apetekan! Ai! Burdina, eskerrik asko. Onditxu da hau, ¡Hostia! Joder, ese susto, coño de la puta. Joder, ese susto manda hauen. La hordiga. Teklatu eta zagoa bota dut hortik kinto inpernura. Mando bategaz. Final Fantasy VII mando klasikoarekin entzufatzen dio daukat hor jolasteko mando klasiko batekin. Joder, ze susto eman nauen koitaduak. Epa. Ez dut oso ondo. Ostia! Beste bat, benetan. Jan behar dugu. Creeper batekin gainera. Jan eta bizitza errekuperatu. Gaineraren ojito arkeruekin asko zere harinago mugitzen direla koitaduak, Bale, azkenengo ogixe. Egingo duguna da, hau, toki hau, aseguruan utzi, eta orain arte topatu ditugun errekurtsoak bere ganatu. Bale, ez dut nahi arazori, bale? Hemen gainera burdina dekogu eta bar, beraz aprotxatuko dugu, gainera janaririk gabe nago. Hori beste puntu... Ui, erratu naiz. Nondik etorri naz? No fastidia, sortik dela bidea. Itzultzeko etxera. Oso ondo lobote. Hau da bidea etxera itzultzeko gainera. Hau da guarkerua. Bai, hau da bidea etxera itzultzeko. Venga. What? Ez dio dala ematen. Ole. Ostia, beste creeper bat. Oibo. Katapun. Egin dau. Bale, ingo dudana da, hau dena itxi. Onarte. Onarte heldu gara, bale? Bide honetan. Hau dana itxi. Opa. Iruko... Ostia! Ostia! Koitadua, espauneatu dauela hemen. Venga, ja. Benetan joan behar naizela. Geratu naiz antortzik gabe gainera. Oso arriesgatua da. Benetan! Etxera itzultzeko bidean creeper bat. Neu banua hemendik, baina ja. Oso ondo. Bai, hemendik. Uf. Ze txarto pasatu dudan txo. Bigarren ia hiltzen garen momentua gaurko zuzenekoan. Daukat oraintxe bertan dana, flus egin didala. Flus, aberetik bera dena, flus! Janaria jitsi zait oraintxe bertan erritmo batera benetan intentsiboki. Jan egingo dut. Nez eta karra izan regenerazio ematen digulako eta gehiagizko bizitza eta ondo datorkigu dana. Eta orain
Ez dekot janaririk. Txenez bizitza regeneratzera. Basa, bai, zagarrak ditut, baina ez ditut jan nahi, nahi ditut gorde. Geziak. Hona, han lekultzo nahikotxo daude, hori Tokio nahi izan da. Baina, bueno, ja joango gara lasaitasun gehiagorekin begiratzera. Aburra, ezurra erabiliko dugu. Vale, eta ez da asko falta egun heltzeko, vale, ondo. Zombie janaria hortik. Zurgatzea. Bale, gainera egurra gardeu, baita ere. Ai, askurea daukat, barkatu. Askurea datorrela. Beitu eguna ja. Pizkatxoa gehiago azten diren azukre gainaberak eta tenetea dekogu ezta, osea, zera, bolbora, bai. Tenetea egin dezakegu. Gero argiztapen sistema ez dakit oso ondo nola egin. Pentsatu barra daukat. Jartzeko zera, euskiko nola ditzen dira, euski panelantzekoak diren gauza horiekin. Zergatik dauka eskeletua horlako efektu hori ingurunean? Zluke izan beharko. Teorian, gutxienez. Edo hori edo zurgin bat dago nire etxetik hurbil eta ez naiz enterau. Ondo, polbora bat gehiago. Hau. Ba, ez di gutxi nahi nuena, bueno, berdin dago. Egurra ez dugu. Hori kriston putada da. Ardi baltza. Bi ardi daude. Orduan ardiak izan alditugu primeran. Sardientzako beste tokitxo bat prestatu beharko dugu. Por cierto, hau hartu, ja, bide batez, ja hori prestatu dugula, hartuko dugu guzti hau. Eta men norbait zapaldu dit. Eskeleturen bat, ziur aski. Hau hemendik handuko dugu, jada, behingoz. Eta hau dana landu. Eta hemen jarriko ditu, eta horrein hartuko ditugu, hortze ditugun beste bi zera gariarekin, eta egingo dugu zera behiak bata bestearekin gauzak egitea. Eta lan guk gero akatu alditugu beste pare bat behi, eta janari hobeago izango dugu, hobi bat baino. Gainera behin nahikotxo daude momentuz, hori ona da, 4-5 bat behi ditugu, hori ona da. Egin zuen gauzak, ja. Ongi. Txikitxoa dator, baina ez dut nahi txikitxoa, beste handia nahi dut. Txiki bat sor dezaten. Oso ondo. Egon hor. Zientzia gati da guztia, jakin dezazuen. Ongi. Maika zerra, ze ondo.
Txekor. Ostia, beia txekor esaten diote. Itzuli egin zuena jokoa txekor esaten dio beiari. Ezak orain astu zei zertarako behar nuen egurra. Ah, bai, hau bukatzeko. Egia. Ue! Ardia bat espagnatu hemen. Eta behi bat. Baina behiakan zeuden. Baina ondo debi, beraz hori aka dezakegu. Eta ardia hemen ondo tolego zegu. Behi jauna, zelan zabiltz, ondo? Posten hau, zu ikustea, baina akatuta. Zure haragi maitea behar deu. Dena erabili dut? Ez. Hau eta hau, liburuak eta bare egiteko danez, hemen utziko dugu. Hemen hau kendu eta hau jarri, hau ona, eta hemen sartuko dugu hau pizkatxo bat gehiago. Burdine hemen, egurra, laurekin birako emango gaitu, eta bidira 6, ez banabiltzartu, bai. Vale, primera. Ardile. Nederrera saltuko zan. Nahi gabe. Baliteke. Edo zer gozaia. Abitu esan nabil inguruan. Vale, hau hartuko dugu orain. Nik eta inzerra pare bat. Mesedez. Ze gozo. Behi zerrak. Eta bakarra behar dugunez, etor da dira ona behiak, abrekita. Eta bitxoak etortzea, nirekin. Etorriena lagunak, gustoko izango duzue, baietz. Hiruruak zatozte, bai. Zue etxe berrira, ui, hasi da ja zuaitza, jode. Zuen etxe berrira. Oso ondo. Oso ondo, sartu. Hirurok, venga, primera. Listo. Beak baditugu hementxe. Listo, primeran. Badekogu janari iturria. Prest. Gure inguruan. Gure ingurune urbian. Vale. Hartuko dugu egurra bada espadet, hartuko dugu baita ele azuke kainaberak liburuzka gehiago egiteko. Eta hasiko gara ja estanteriak egiten baita ere. Lan nibelak handiagoak eta pondeteagoak izango dira. Primeran. Eta epa. Hortze. Hogeita ere, alan edoran onditu barra dako. Bitu, zombi jabat. Kaixo zombi jona. Ondo egongo litzateke, patata bat ematen badida zu lagun. Benetan, bikaineko izango litzateke. Torri, epa. Baina ez erre burua. Zegin buruaz beste lagun. Nik akatu nahi zaitu dala. Zelan. Ondo? Eguzkitan? Bai, ez da? Ona, ni gana. Ondo, ez digu eman, ez ebez. Ai, amatxu maitia, inzaia da.
Azenarioa edo patata bat lortzea. Zombiak agatzen, noski. Ez dago bestelarik, bale. Zelan doa dana. Bai. Beste hitz batzuekin esan dezaket, baina ez dut nahi Alex El Caporen bideo hori gogoratu nahi. Umeak baldin eta badaude. Egia esan da. Umen inozentzia babestu nahian nago. Vale. Epa. Papela. Liburuzkak. Eta bi egiteko emango digu. Ongi. Bat eta bi. Bi apalategi. Vale, primeran, hau eta hau. Hori, bi hor. Guk gora. Lapiz lazui hartuko dugu. Tengo dugu bat. Bi. Eta orain, liburua, lapiz lazuria. Apurtezina bat, eraginkortasuna bat, babesa bat. Apurtezina. Urkidetasuna. Urkidetasuna da Euspanel txarto urazpean hobeto lan egin ahal izateko. Urkidetasunak armaduran jartzen da. Igual fraketan. Adibidez. Epa, ez adrebez. Ez? Kaskua? Nik bodakit armadura jartzen dala. Bale, kaskoan doa. Apurtezina bat momentuz gorde egingo dugu. Apurtezina bat eraginkortasuna bat, bueno. Vale. Vale. Ondo da gauza. Orain janari astea, baiak asteko, eta bar. Gago egiten ari da. Antortxak bar ditugu. Eta ja lortzen dugun ingurune, lehen topatu dugun ingurune hori. Epa. Zera, gehiago esploratzen. Vale, askok esango diazue, zera, eskudoa. Eske, alkorien konta ondo dator. Egia da. Baina nik eskat molestia topatzen dut eskudoa. Ez da horren? No da kraftega. Ez da izango adrebes. Ez dakit ez da nola egiten den, no se imagino. Ez dakit ez da nola egiten den. Zan hiltzartu da burdin bat. Ez. Ez dakit ez da nola egiten den eskudu simple bat, osea. Tampoco ez dago beste munduko interes garrantzitsuagorik, beraz. Bera. Loi hartu dugu bai. Ongi. Bera. Lehen, kontot naiz creeperra, itxuntzerekoan topatu dugun tokian creeperra zulo bat zegoela, orain gogoratzen dudala. Toko dugu azli pizkatxo bat, eta zulo hori itxe egingo dugu. Eta holan, hortik ez ditugu arazoak izango. Dena da, pizkanaka, gero eta aseguruagoa bilakatzea. Hor dago koska. Gainera, burdin eta ikatzen ikotxo zegoen hor ingurune. Horretatik. Eta hori beti ondo datorkigu. Ai, askurea berriz ere. Ai, ama. Vale. Hemen goian.
Hemendik, ez bana biltxarto. Apa, ez? Ondo da etorri da ona. Bai, ikusten. Eta, hau, oiko. Zertan bat gehiago hartu, eta itxi. Eta lista hoia, itxita dago, eta hemen babestuta gaude. Jode, creeper bat hor. Burdinan ez, txo! Gaben sotz. Zizute esan, edo azaldu burdina mirestu. Ostia! Nire resto maitea. Creeper ninja izan da hori, Ojito. Creeper ninja bat izan da hori. Dena ondo, osea, inoiz baino beto nahi dute argiztatu gana. Badirudi, nahiko aseguruan gaudela. Bada espada, hemen beste bat. Beto zombi bat datu hor, igual izango du? Ez. Primera. Hori da hori izen, nahi nuena. Zombia ezin etortzea gure bila. Adibidez, zombiak edo beste dozin izaki. Burdin guztau hartu nahi dudala. Lasaitasun osoz. Ai, ama. Zenba sustuatzen ari gauden gaurko saioan. Nahiagut bizitza topera izan. Zoa, benetan. Hor, antortzatzo bat, bada espada. Minecraft edozen momentutan, goza zaizu zerutik edo zer, gauza. Usta, ze susto. Hor bat batean begiak ikusita, joder. Joder, bihotzekoak azten ari nahiz izaten, Benetan. Ondo eta bera dago, bide bat. Gugandik egindako bidea, gainera. Envolvente. Osea, hemendik justo pasatu gara betik. Hor, eta hor, osea, hor goenago gaude, eta betik pasatu gara, eta hor ja azkenean gurutzatu egin gara toke horrekin. Bobitu, mazotzi bordin ez hau bat ere txarto. Reston hori aztu dugu hor, baina, utzi dugu hor, baina, bueno. Ez dago bez beste munduko arazorik. Egia esan da inkatzen nahiago dut. Horrentxe bertan. Vale. Bueno, ez da egon txarto egin dugun envolvente hori gure burua salbatzeko. Hau, alde batero txeko dugu eta hartuko dugu hau. Purtezine eta ere enkortasuna. Ole, ole eta ole. Jode. Lau diamante gehiago, txabal. Azken alde honetan diamante nahikotxo gabil topatzen, Zakit zeo zer ona edo txarra den.
baina nik uste ja hasial naizela diamantezko ekipamendua prestatzen. Ditugu 16 eta 20 diamante. 20 diamante dira 8 babes petorako, 7 frakak 15 eta kasuak 5 20. Osea, botak bakarrik falta zaizkigu. Ostia, ez dago batere txarto. 20 diamante, ojito. Ostia, alako suerte itxela, Ez nuen espero diamanteak topatzea gaurkoan. Ez nuen hori planteatuta, egia esan da. Uran badaude lagun, bai, oragarrak dira, uran badaude. Zera, horako tentakulo antzekoak badute. Ez badago uran eta esaten baduzu, orain begiena lehen komentatu dana gorko bat nengoela, arma bat zan. Ez dakit ezaktuki marroia edo urdina zan esaten duzuna lagun. Erosi behar dut, pendiente daukat erosteko, bigarren pantaiat edo sozer kontrolatzeko zuzeneko komentarioak, hau da, irekitza adibidez, programazioaren eta bar, bigarren pantaia batetan eta holan nik kontrolatu aldut, nik pantaia karra daukat eta egon behar naiz, minimizatuz joan behar naiz jokoa, ikusteko zer esaten duzunen, zeren eta mugikorretik hori Twitch zaukan abantaia hori. Mugikorretik kontrolatu nola zer esaten zenute, baina beste webgune baten ez aparte, efizientzia, zuek ikusterako eta bar, bera egiten zuen. Orduan, printzipioz nahiago dut YouTube erabiltzea, Twitch baino. Baina horrek suposatzen dit behar dudala bigarren pantaiatxo bat. Hauetako egunen batetan erosiko dudala, 3 urte YouTubeen pasa ostean, bigarren pantaia bat egoki dala. Atera dut, holan garbi. Buruaz galdu aparte, hori atera dut nahiko garbi. Hortxe burdintxo, Eta lapis lazuri pizkatxo bat gehiago. Vale, ongi. Egun altzen ari denez, igual, hemen ikutsiko dugu momentuz, bidetxo hau. Ez emat burdin, eta lau, ez dago txartu, eta lau diamante, ojito. Eta lau diamante. Joango gara ja prestatzen gozak, baita ere, diamanteak eta bar, dientzera joaten garen erako. Zau da, joango gara prestatzen babesak, enkantamenduak lortzen, nivelak igotzen, eta abar, pizkanaka, orainik asko falta zaigu dientera joateko, baina ja, pizka bat dena ondo egiten, baina. Vale, hemen hau, sartuko dugu pizkatxo bat gehiago, hemen sartuko dugu behar ez duguna dala hau eta hau, hori da, beste pikotxa hau ona gora. Lapis lazuri gehiago horra. Redstone ona, hau ona. Hau horra. Gure olentzero. Ikusten, hogei diamante. Basiko gara ja egiten. Hau. Eta hau. Diamantezko ekipamendua. Ole, elegante. Vale. Ea zeozer hasi zaigun. Ardia sartu zaigu behiekin. Hola. Itxoen, horrek horrein godatzen didala. Artasiak eta jartezak egun artile soberan, ja total, hor zaudela, lagun. Behar dugun artile hartuko dugu eta gero desagertuko zara zuberazki. Bai, eman digu, bai. Baiekin ez sartu. Hombre. Eta lan ja oea izango dugu, be.
Hori guretzako abantaia dela. Lo egin dezakegu zuzenean gauetan. Eta spawn puntua hemen dekogu eta ez beste inon. Ez da kedala non dago, ez dute hasierako tokian gaudela, baina gure hoia hemen egingo dugu, jarriko dugu. Ole, badekogu nun lo. Artaseak ja hemendik gordeko ditugu. Erloioa be. Hau be hemendik. Bale. Eta zer egingo dugu. Hora kenduko dugu lur hori. Edo pala apurtu arte gutxienez eta joango gara dena lautzen. Lasaitasunez. Guzteo bere esploratzeko dekogu pendiente. Dituen creeperra. Eta hemenik behirik badago, behintu ardi beltza, Ardi beltza badago hor, bueno, ez iesik egin. Tal behar ditugun behiak baditugu, beraz. Ui, ezurrak, honetorreko zezkigu. Ue! Eta zaldi bat. Zaldi bat dago hor. Entetzen dena slime ballak behar ditugula eta ez ditugula. Hori putada. Hortzen dugun behar dugun peskatxo bat gehiago. Hazi pare bat gehiago behar ditugu. Zipe, bueno, pare bat. Pare bat gutxi dira, baina, bueno. Eta gero ere, desertu horretara bildu barko gara, isla horretara. Ea zer dago, nia templuren bat edo dekogun. Etxetik hurbil. Edo aldea bat, Ui! Aldea bat be topatzea ondo gongo litzatekela. Ui, hasi dira hiru behiak, bale, ondo. Bat, bi, hiru, bai, pare bat bar genituen bakarri. Bat, bi, eta hiru, lau, bost, eta erratu nahiz, baina, bueno. Train ja jateko emango diego behiei, eta bi txikiagoak be egingo ditugu. Kaixo, zelan, bat eta bi, ala, aita eta semea. Eta bi txikitxogo bat. Ole. Bueno, hau badoa, Pizkanaka badoa. Dana. Ai, saguko besoa daukat pizka bat lehertuta, atxo kriston palizen man nintzen gauzak ere ikitzera. Bale, hau fuera. Behar dugu. Bai, behar dugu. Hola, liburutegidek ere joan algara egiten, eta bar, eta hori guzti hori primeran datorkigu. Eta zuaitza hau behazten den, egur gehiago, mendiko dokugulako liburutegi bat gehiago jartzeko. Ez dela asko, baina, bueno. Zeo zer ezair baino be, bada. Joder, euria. Arranopola josten hasi dena. Zombizak, orain kontuz, egun euritxoetan bek, ostia. Kontuz ibili behar gara, Ikusten duzunez, kreaturak eta bar spawn egiten dute. Agur. Eske gaua da baita ere, oso onda naiz. Hemen lo egiten dut, ja, spawn puntua gordetzeko hor. Eta orain ja, spawn puntua eginda dago. Errez zaitezte hor denok. Eta ikusten duzuenez, bezak dituzten zombizak ez dira erretzen. Jada, ez dira erretzen. Lehen antxinean bai, baina orain, ja ez. Tu. Por txerto, hemen crafteo mai bat izatea. Ez litzateke txarto egongo. Hemen goian. Jo, beti erratzen naiz. Kaben shots. Venga. Lauri buru gehiago. Hortxe. Eta, bat, bi, eta jiru. Zera. Hau hemen ikotxeko dugu, hartuko dugu lapislazulia.
Liburuzka eta lapislazulia. Eta, hau, adibidez, luma erorketa. Primeran botetarako. Osea, zuzenean. Primeran botetarako. Luma erorketa. Min gutxiago ingo gara orain. Ama, bitu badeko ari bat. Alde nire lurretatik. Ole. Dut oso ondo kontrolatzen oraindik urruka sistema, Baina pizkanaka itzen banoa. Ole, hostia, pilo bat bizitza kendu diogu hor, Primera. Por cierto, domeiko honetan dantzare eguna dekogu Lekeitxon. Handik ibiliko naiz nire dantza taldearekin tantzaka. Gustora gainera dantzaka, beraz, urbiltzen basarie, ikusiko nozu dantzatzen, eltxego dantzatzen eta gero keixarranka eusten. Beraz, animatzen zaituztet. Vale. Animatzen zaituztet Lekeitxora etortzera. Kale jira goizeko 10:00 hasten da, ez banabil... Uxe, susto hartu dudan. Ez banabil txarto eta gero Lekeitioko plazan dantzago egiten dugu. Uste dute dantzatzeko tokia dela udaletxea ez banabil txarto portuan dabil eta dantzatzen dugu portuan bertan udaletxearen aurrean. Orduan, bueno, gonbidatuta zaudet etortzera eta ezagutzera ez banazu oraindik ezagutzen eta disfrutatzera bantzetaz, noski. Zer eginko dugu? Zer egin dezakegu? Ez dakit zer egin. Ez dakit zer egin oso ondo oraintxe bertan. Pentsatu barra daukat. Lurra pizkatxo bat kenduko dugu eta dana pizkat gehiago lautu edo horrelarako zoze. Hemen endermanak ibili dira, Nabaria da. Ta-taratan, tan-taratatarataan. Venga, Venga, hartuko dugu, eta zehoz ere eguna aprobetxatzearen, Porque ez daukat orain zer egin berezirik. Igual portutxo bat egin beharko genuke gaita ere. Nik uste. Kaixo salditxo, hori, politori. Txin espala apurtuko dugu. Zer da? Zeira, bostaketa guai, bale. Palarditik enduko dugu, gutxienez. Ai. Eta ea urrengo saioan posible dugun nederrean ja bueltatxo bat eman ondo, lasaitasunez, kuartzoa hartzen, saionetan bukatuko du gara pizko bat prestatzen burua, gure erramentak eta bar. Eta urrengo saiorako, haueko lagarrak dira, por cierto. Lehen galdatu duzu Lactotxoper jauna, bada espada, eta besteak erratu alduzunarekin, holan pizka bat ulergarria den izan daitekeena errakuntza dira armak. Atxe ondo doa dana, epa. Beto estak bat hor jarri dugu. Estak bat ez da ezer, osea, asko dirudi eta ez da, benetan ez dela ezer eskaka bat dala.
Estak bat hor dirudi pilo bat, eta errealitatean azten zagor gauzak egiten, estak horrekin eta arainari ingratzen zara, estak jabe. Ez da ezebez. Errealitatean. Ea holan, orain jan dezakete. Iop. Orain bai. La. Primera. Beste behitxo bat. Ongi. Eta beste busteo kakaren kofrera. Ai. Eskora ere egin beharko dugu. Lau. Zadokit indokator bat. Eskora eta pala. Oso ondo. Lebea naiz neu, Aitzurra eta pala. Hasi da zoitza, ze ondo. Behar nuen jada. Behar nuen egurra. Bai. Hortze. Benetan gabiz. Pentsatu behar dut hobeto esan da. Lehen bat, politago usteko hau, urarekin eta bar. Eta okurritzen zait, alboetan, hemen, urbide bat egitea, hor plipla, bide egitea, eta azkenean, nunbaiten bukatzea uran. Ez dakit. Larako gauza txorrakleak okurtzen zaizkit, baina zakit oso ondo nola egin. Nire ez daukat slime bolik, eta ingurun honetan ez dut uste slimeak agertuko direnik. Alegei hau irla batetan, batzuetan gaudelako. Baina maire egin beharko nukela porturen bat. Edo itxasontzi bat eta ara joan, hortik bolta bat emon, eta begiratu, zer dagoen. Igual egiten dut hori behitu. Bai, egurra badaukat. Beraz, primera. Ez dut bostekin zoran dugu itxasontzitxo bat egiteko. Bai. Gaua pasatzen denean, botako dugu itxasontzi eta ara joango gara begiratzera peskatxo bat, beti gau ezala. Zombia spawnatu du da. Nola ote liteke posible. Horrendik guzkia dau. Ez da posible. Ezin liteke. Torri. Ole. Ole. Torri zombi jauna. Zer bota du? Pentsa aparte. Kasko, urrezko kaskoa. Ez dugu behar urrezko kaskorik. Eta hasi zaigu hor pizkatxo bat, pare bat, hasi dira. Venga. Gau ez bakarrik. Eguna joan data. Kirito jauna. Eguna joan data. Iargi atera da. Ez, horrenik ez. Ordua eguzkia, agur eguzki jauna, ze polita. Hau polita izango litzateke, goitik ikuste. Eskora helduko ja da asko, baina bueno. Goitik. Ze polita, ikusten dan, Minecrafteko mundua. Ai, horrelako biztak benetan itxelakoak direla. Itxasua barrena.
Polito, guazen lotara. Ya está. Venga, hemendik. Hostia, orain. Madre mía. Zeko abiadura hartzen duen orain, txabal. Zer dago nik honetan? Bitxe geriz. Jakirla bat gehiago dekugula hemen. Zuaitzak. Zuaitza ezberdinak gainera. Baina nik gustatu dituan zuaitzak dira hauek. Eta beste irlatxo bat dago. Zer bereziki igual ez, ezta? Ez dirudi. Irla potrak dira hau. Irla kakak. Dole ezberdinak, baina ne. Ez ebez. Ez ere interesgarririk. Pena bat da, Pena bat da. Horagarroak. Pena bat da. Baina, bueno, este pare bat zuaitza arazoak izatekotan badakigu non dauden. Eta orain etxera bueltan. Zaldizia hor jarraitzen dau. Eta ardia be. Eta gure etxetxoa. Zin polito ikusten da, Zin ondo manejatzen diren, por txerto. Itxasontxeak orain Minecraftean. Ja ez dira lehen bezain kakak. Vale. Pena bat da. Itxelako itxora zeukan, eta azkenean ez da inbesterako izan. Baina, bueno, batzutan, defraudak eta alakoak. Gertatu izaten hori dira. Vale. Puntu honetan ez dakit zer egin oraintxe bertan. Porque ez dago lan ezer berezik egiteko. Igual kuartzo pizkat lortu, baina... Ez? Orain bai. Justo. Eta zuek azteko. Adinago azteko eta posago gainera. Igual nederrerago askortzurizka baten bila. Ez dago beste holan zer egitekorik. Gauza da, bat baten gau ez egin daitekela, eta ez nuke nahi hori gertatzea. Baina arraskatu bar garen gauzatxo bat da hori. Eta hemendik argi pizka bat gehiago jarri beharko genuke. Babesagatik beste. Eta... hau norte egin alduen. Bueno, ya sebez. Duen ja gehiago ikutuko, baina orain konturatzen naz horretaz. Amasi eta amasirekin estek bat. Vale. Badena ondo doan ez.
A ber, arau kendu beharko dugu, mendek. Arau kendu beharko dugu hemendik eta lurra jarri. Arau hemen itxusi geratzen delako. Vale. Eta lurra ekarriko dugu. Lurra ekarriko dugu. Pena ematen itirla hori. Uste nuena baino asko zer txarrago izan da. Baina, bueno, batzutan horrelakoak gertatu egiten dira. Uste dugunta gauza bat da, eta gero benetan dana beste gauza bat da. Horregatik egongo zen azken alde honetan diamante asko ematen Minecrafta. Ziur aski horregatik zela. Tristura hori hainbat ez nabarritzeko. Baina, bueno. Gu Minecrafta baino behagoak gara. Ardi beltza. Familiako ardi beltza zara, lagun. Familiako ardi beltza. Ja gusto kenduko dugu eta listo. Utsuko dugu lurra hartzarin momentuz. Apai. Apai. Zin polito gratuko zaigun, dana. Dana. Jup, hortxe. Hortxe. Hau jarriko diogu. Oneri be. Eta jarrituko dugu hemendik jartzen. Hemendik hasi beharko nintzeteke pentsatzen bizkatzeo zer egiteko restonekin eta bar, Bai. Baina ez dakit zer egin, porque azkenean landak ezin dutuzu egin neunean automatikoak. Eta animalientzako txorrada bat da azken finean. Zegu solako ezer berezirik interesatzen. Zeo zer berezik ikasi nahi baduzu esan, eta egingo du, ez dago beste arazorik. Baina bai gustatuko litzaidakela, ez teko arazoa ez ditugula, pistoi itxaskorrak ez ditugula. Eta hori pena gutxa da. Baina bai polita izango litzateke lan aldapetan, nola baitean, aldapa batzuetan, ura, etortzea horan plop. Igual egiten dudana kristal pizka bat urtu. Eta etortzea hemendik ura, guk kristalaren behan ikustea horan plop. Eta ura hemendik. Eta hemendik plop. Osea, hemendik. Claro, puta bat da, hau ez dudala kondo egin. Aldo nonten ezakit ondo egin dudan edo ez? Bai, ez da. Bale, baudun, nik hemen erratu nintzen. Eta hau hemen jarri beharrean. Onarte jarri behar nuen. Eta hau lurrez. Hor, erratu nintzen neu. Orduan geratzen dela lerro berean. Kristala ez deko urtu behar dugu bai edo bai, beraz. Burruin hartuko dugu. Burruin hona. Arrizok aldatu ez dakiteko egun edo ez? Bai, primeran.
Loretxo aurra. Hau barko dugu. Kristal pare bat baita ere. Osea, kristalak, orokorrean. Bale, orduan jarriko gara dana hemen. Ostia, no goltzen ari da. Guazen lo egitera. Guazen lagunok! Malen geratzen zaigu. Denbora. Oi, katxiz. Afuera. Guazen lagunok. Turutututun. Gure munduan zehar bilatzen da. Habe, utz dezakegu. Joango gara ikustera, gora, nora joaten den eguzkia. Zein bista politak ditugun berriz ere. Eta etarten aprobetxatuko dut, segundu bat, zer esaten didaten. Zebez interesgarririk. Guazen lagunok. Metzmete, Papa, bera. Venga. Lolo egitera. Bihar ikusiko da zer dagoen berri, jakintzuenak ere ezintu ikerri. Zakean arabean, lurra edo ura edo kristal gehiago jarri. Claro, hemen, igual hasieran, harria jarriko dugu errellenu bezala, pizkat estetika edo ondo geratzeko. Estetikoki. Pero claro, guk hemen igo behar da. Ez. Ona arte. Hemen kristala egongo da. Hemen kristala baita ere. Eta joango da hemendik. Holan. Hemen bera egingo du, orduan hemen, hau, lerrau desagertuko da. Hona arte. Hemen bera egingo du beste bat. Hona arte. Ez, tonto, lobote, tonto, utxa zara. Hemen kristala baita ere. Oso ondo, zu jarraitu txarto jartzen ura, osea, zera, kristala. Oiba, aldean oso mila. Herritar zombia. Kirpera eta arkelua. Jarkeru. Eta behan ziurazki kristala buen behan be harria jarriko. Bueno, loan be ez da oso. A ver. Bez, ondo beratzen da. Suposatzen du hemen be harria jarri beharko dugula. Kaixo arkeru jaunak. Zegan zabiltzate. Espero dut ondo joatea. Bizitza. Uretan atera ezinik. Bestela erra egiten zari eta. Venga. Bat, eta bi, eta zuretzako, ara, bueno. Baietan hortik detetatzen duzula. Are you seriously, my friend?
Ba, polito gratuko da hau, Menura. Ui! Bo... Hau. Beste gara batera zerbatuko dugu, hau aldatu baino gehiago. Polbora hartu du. Utsenez polbora utzi du, berriz ere. Vale. Zakitu lan utzi, jauzi bezala, edo dena nivel berberean utzi, ura. Holan politago. Bai. Txuen behar dudala, harri gehiago, urtzea. Berotzea edo labean sartzea. Ez dakit deitu nahi duzuen bezala. Hortik eta maika bolbora. Ai! Sortzen ditugu. Guazen launok, amets betean. Tururu. Hau da, dakarren movida, bai, momentu zenengo duguna da, hemen kristala gazitzi. Ongi ez dakat pala. Beste pala baten bila. No, beste pala bat egitera, hobeto esan da. Bordin bat, mesedez. Honez gemaz. Hortze. Vale, dena ondo doa. Ja gutxi falta da, ja 15 bat minututan ja utzi beharko dugu. Nik ere nire zeregin beharrak ditut eta. Utzi da zue, mesedez pentsatzen, Hau! Hau! Espeziak bakarrik, bale. Torri, loretxo bat, zongin lagun. Zu hipia naizelako. Ai, ama. Venga. Hiru kolpe digatzen zizkio. Ez nuen hau nahi. Ez nuen hau nahi. Bale,
hartu ditugu primera. Onarte etor daiteke. Uretara. Hau kenduko dugu. Eta hau jarriko dugu. Vale. Orduan hemen bera egiten du. Eta hemen kristala. Joango da. Txatu barra daukat eta. Kristala hemen joan behar bada. Ura hemen jauzi behar da. Ja, gaua berriz. Jode. Zaila da, Ai, korronte bat dago, por txerto. Bale, hau. Bale, eta hor. Eta lolos. Gure etxeko ohera. Venga, Klamoan joango beharko litzateke. Guke bendik zapaldu ala izango dugu. A ber. Ostia bono dago, bale. Orduan, onarte, ondo dago. Baina biko jauziera dago, bale. Bale, a ber. Zopa, aki dela, nun dagoen nire buru galera. Toko dugu are gehiago. Hortik utziko dugu. Bi bolbora gehiago. Ez daude ezaktuki desberdintasun altua, hemen bat dago eta hemen bi dago. Orduan piko altuera desberdintasun hau nire burua lertzen ari du. Hemen guzti honetan kristala doa. Eta hemen ezebez. Epa. Hau kendu egingo dut. Hemen harria dago nivel honetaraino. Onarte. Venga. Afuera. Claro, gauza da, hau kristal ez duala. Baina, ez da ondo garatuko bestela. Kristala paralelo garatuko da. Vale. Biko ezberdintasun hori
Putada hutsa da. Ostia! Ostia! Sorgin bat. Zaudela oso ondo. Janain behar duguta. Eta bera zendatu da xurazki, Ostia, sorgin bat, txabal. Uretik ateratzen bada. Soinuan jarri diotu baita ere sorginari. Ez baduzu entzun, atxera bota. Joder, bi creeper, sorgina. Ostia! Ostia! Ostia, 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 ostia. Eslonez bota didala. Joder, minutu bat, eslonez, txabal. Arku bat behar dugu, Minutu bat eslonez, txabal. Kabroia. Bai, harrapatuko zaitut hemendik egunen batetan. Enteratuko zalan nor naizen neu. Kirito jauna. Kirito eskorekin baina, bueno. Ez non espero inondik inora sorgin bat topatzea toki honetan. Desagertu da? Edo mugitu egin da. Mugitu egin da. Uste dut momentuz ateak zabaltzen ez dakizkizula, así que... Kaixo, zelan? Itxusia zara, benetan. Ez dakit nola... Joder, listo. Hostia, nahiko txeman dizkiogu, Akatzeko. Hostia, nahiko txo. Listo. Venga. Hau, eta orain. Hori da. Hor polito. Eta igual, arraro geratzen da, baina holan albotik ikusiko da eta goitik, baina antzeko geratuko da dana. Elegante, Bai. Bai, elegante.
Zara gorde egingo dugu. Ez dugula gehiago behar. Ai. Jaten emango diogu behiei. Holan, azten doazte, eparratu naz. Eta guk ere janari iturri bat dekogu pizkanaka, bueno, janari iturri bi. Venga, guztei, venga. Janari iturri bi ditugu jada hor, itxe bertan. Ondo. Vale, abona. Eta azkenean, uste baino politago garatu zaigu, Hemen bi gehiago behar ditugu eta listo. Zenek kristal bat gehiago jarriko dugu igual, ez? Bai. Kristal bat gehiago eta bi harri behar ditugu. Kristal bat eta hiru harri soberan. Kristal bat eta bi. Hortxe. Elegante ikusten da, Elegante. Ole. Ba, nik uste mendik utziko dugula jada gaurko saioa, Ziur aski. Zenbat daramagu jo? Zeria, 2 minutu faltaria bostetarako, bai, hemendik utziko dugu gaurko saioa. Espero dut gustuko izan duzula, gustuko izan duzula, eta azteri gabe lagunok zaindu, eta horrengo arte, agur!